Azkenean merkatu soziala, Karrosika esan zuen bezala, izango da, bai, Reaseko iniziatiba desberdinak, eta gehitzen dira Donostian izan da, gehitzen dira saretuz, Donostiako kontsumo kostiendetaturatuan sareko kideak bai hantxe egongo gera. Izango da, bien batuketa bat. Eta ze aukera esango duzuean ikusteko, izango da dana 2008ko eraikuntzan, eta ondoko kalean, da Larramendi kalean. Han egongo da karpa bat, eta gune desberdinetan banatukoa, Larramendi kalean egongo da baitxotna, bertako produktuekin, ekologikoa, eta azoka egongo da, bai Larramendin eta baita 2008ko eraikuntzan. Orduan, azoka zer da, azkenan izango dira, ekonomia solidaria eta saretuzeko kideen postuak, bai informatiboa, salmenta, eta gero bai Larramendi kalean egongo da txikigune bat. Txikigune horretan, aukera egongo da Just Dance, aurpegia margotzea, ludoteka, pilotak egindako igerileku bat edukiko dugu, eta hezkuntzako tailer desberdinak. Eta gero bestalde, 2008ko eraikuntzan egongo da azokako talde batzuk, eta egongo da auditoria eta aretoa. Orduan auditorian eta aretoan ekintza ezberdinak. Egingo dira, hasiko gea marterditan, merkatu sozialaren aurkezpen batekin. Eta gero egunean zehar egongo dira ekintzak. Bai antzerki bat, elikadura buru jabetza sustatzeko mugari gabeko eskutik, nahi mata nahi patata. Gero mekambio egingo du azkenean, kontsumitzaile bezala eta Donostiar bezala ze aukera ditugu gure eguneroko kontsumoa pixkat aldaketa hori emateko, praktikotasun hori nola egitzakegu pausutxo horiek, aukera emango. Eta gero, setemen bitartez egongo dira korto batzuk, nola handuko dira bidezko merkataritza, bankaetikoa eta arropa garbiaren kanpaina. Zango dira motzak, baina mamitsuak. Hori egongo dira auditorian. Eta gero aretoan, izango ala goian, goiko solarinean, egongo da, ekonomia solidario, feminista eta ekologiaren oinarritako egindako ekarpenak, liburuaren aurkezpena, Reasek egindakoa. Gero, moneta sozialaren, nahi eguna da, izatea, moneta soziala desberdinak, gure inguruan daude moneta sozialaren, elkarrizketa bat, ezagutzea, zeintzu daude, eta ze aukera daude, gero Euskadi mailan hori aurrera eramateko. Gero Emaus hor kristianeak dinamizatuko du, eta gero Emaus Gizarte Fundazioak gizarteratzeko moda gaia landuko du, bigarren esukua eta moda eta inklusioa lantzeko tailer bat izango da. Kolabora bai elkarlaneko funtsesko oinarriak landuko, eta edukiko dugu aukera bai, goiz esan dugun bezala, mekanjok bai aukera emango du, finantza etikoak eta energia nire eguneroko etxeko kontuak eta elektrizate aldatu nahi bali badet, ze aukera ditut, Donostiar bezala, hemen nire esku, eta han azalduko ia. Eta ekologista martxan gure kontsuma eta zor ekologikoaren tailetxo bat egingo du. Eta bukatzeko, Skybeachen kontzertua edukiko dugu. Eta gero, azokan nortzuk partatze dute, esan duten bezala, azkenean finantza etikoak, aseguru etikoak, energi berriztagarria, tokiko produktu ekologikoak, bidezko merkataritza, bigarren eskuakoak, bizikapena, marketing eta komunikazioa, berrikuntza kultura, ikusten dut gai pila ditugu, gure egunerotasunekin bat egiteguna, eta han egongo dira aukerak. Eta izango ditu, bai Euskal Herri mailan dauden iniziatiba desberdinak, eta bai Donosti bertan, Donostiarrok egunero ditugun aukerak. Bai Goiener bezala, energi berriztagarria, gabiltza, artisau, elkantzia, Emaus, Pilares, Eten, saretuzetik bai Antigotarra, Kontsumo Taldea, Survivor, Banda bat, eta gero aukera izango dugu, ezagutzeko, zerpetxen esperientzia, baserrizarea, bide barri, kolabora, COP47, ekipare, Reasekoak egiko dutean asokan postu bat, eta hemen txakazten zerrenda, azkenean ekartuko geha, 40 iniziatiba desberdinak, gai guzti hauek lantzeko. Hori 15ean, eta 14ean, pixka berotzeko. Egoa posibil alda bizitza ekonomiaren erdigune jartzea jardunaldia. Nulanduko da, bazkenean, pertsona erdigune izateko jardunaldia. Zango alde batetik
bai reasen liburuak eta aurkezpena, eta gero bestaldetik Gipuzkoa mailan dauden iniziatiba desberdinen topagune bat.